ariketa honetan bi espira dauzkagu, horietako batean, honetan konkretuki posible da korrontea zeharkatzea, zeren daukagu etengailu bat, eta daukagu hemen beste espira bat, eta hau galbanometro bati lotuta dago. Galbanometro horretan ikusiko genukea intentsitatea pasatzen ari den honetan ala ez. Orduan, horrela dagoenean, argi dago hemen fluxurik ez dagoela. Hemen korronterik ez badago, ez da orduan eremu magnetikoa sortzen, eta ez badago eremu magnetikorik, hemen fluxua zero da. Orain etengailua itxiko dut. Hori isterakoan, hau mantenduko litzateke hemen, bale? Eta zuek egiaztatu, baina sortuko litzateken korronteak horrela egingo zuen. Aldatzen ari den momentu horretan, bai, isten ari garen momentu horretan, hemen korronte hau sortzen ari da, eta korronte honekin, bai, sortuko litzateke olako eremu magnetiko bat. Bai? Olako lerroak izango genituzke. Orduan, fluxua egongo litzateke hemen, bai? Hau da, zerotik pasatzen gara fluxu, olako fluxu bat egotera. Orduan, gogoratu Lenzen legeak esaten zuela hemen induzitzen den korronteak egingo diola kontra bere kausari, orduan, sortuko litzateke hemen olako eremu bat aurrekoari kontra egiteko, bai? Eta olakoa izateko izan beharko luke onela. Bai? Hau da, izten degunean. Orain, intentsitatea zeharkatzen ari da. Hau da, jarrita dago, orduan hemen fluxua konstante mantentzen da. Eta ondorioz, hemen ez da inongo korronterik induzitzen. Bale? Orain, izterakoan, hasiera batean hartu behar dugu lehendabiziko posizioa litzatekela hemen olako fluxua dagoela, eta izterakoan fluxu hori txikiagotzen ari da, bai? Zein da bigarrenaren erantzuna fluxu aldaketari kontra egitea. Fluxu aldaketa orain txikiagotzen ari denez, honek egin behar duena da hau handiagotu. Handiagotzeko, hau da egin behar duena, bai? Orduan, izten ari den bitartean, hemen induzitzen den elektrizitateak izango du norantzkoa. Beatalean, esaten digutena da, hau itxita dagoela, hau da hemen korrontea daukagula, eta egiten deguna da, bigarren espirau hurbildu eta aldendu. Bale? Hau izango da, hasierako posizioa, orduan, hemen izango du olako fluxua. Bai? Bigarren hau hurbiltzerakoan zer gertatzen da fluxu hori handiagotzen ari dela. Eta zein izango da hemen induzitzen den korrontearen noranzkoa? Ba, justu honi kontra egiten diona. Beraz, olako korrontea litzateke sortzen dena, induzitzen dena hurbiltzerakoan. Bale? Orain, berriz ere, demagun horrela gaudela, fluxua olakoa da, bai, imaginatu hau, eta orain aldentzen dela. Aldentzerakoan zer gertatzen da? Fluxua txikiagotzen dela. Eta zein izango da korronte induzituaren noranzkoa? Pues nolabait berreskuratzeko hori, hau da, txikiagotze horri kontra egiten diona. Beraz, hau litzateke. Bale? Ikusten baldin badegu ipar eta egoa bezala, atalean zirkuitua izten degunean hemen sortzen da iparra, bai? Eta honek egin behar dio horri aldaketa, orduan sortu behar du hemen iparra. Iparra sortzeko, zer egin behar du? Horrela, eta ondorioz, hau izango litzateke erantzuna, izterakoan, bai? Orain demagun zirkuitua irekitzen degula, bai? Irekitzen degunean gertatzen dena da, nolabait ipar hori urruntzen ari dela. Orduan, honek zer nahi du hurbiltzea, eta erantzuna zen izango da? Horrela, zergaitik zeren honela sortzen du hemen ego bat, eta erakarriko luke. Orain daukago espira hemen hasiera batean, hau da iparra, bai, eta hau hurbiltzerakoan ipar horretara, honek nahi duena zer da, hau urrutiratu, orduan ze sortu behar du hemen, sortu behar du hor iparra, eta iparra sortzeko egin behar du horrela. Orain berriz ere daukagu horrela,
Bai, honela imaginatu, eta egiten deguna da aldentzea. Aldentzen degunean, zer gertatzen da? Ipar horretatik aldentzen ari dela, eta orduan honek kontra egiteko zer egin nahiko du? Erakarri, eta erakartzeko zer egin behar du? Hemen hegoa sortu. Orduan, izango litzateke horrela. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!